Gaurtik aurrera, udaletxetik kanpaina bat hasiko gera, batez ere informazioa zabaltzeko. Zergatik, Alde Zaharrean ezingo delako orain arte aparkatu. Bertakoak bakarrikan ahalko dute aparkatu, eta horretarako jasoko dute bitxartel etxe bakoitzeko. Alde Zaharrean, konjuntu monumentala denez, arazo bat sortzen zaigu. 800 ibilgailu daude eta 100 plaza bakarrikan aparkatzeko. Horregatik, udaletxetik indartuko dugu, bertan zeinek aparkatu dezaken edo ez. Baina, kontutan izan, bakarrikan aparkatzea, bertara halko den jende guztia halko da hurbildu bere gauzak egiteko, bai udaletxean, musika eskolan edo bertako komertzioetan. Hortaz, lasai. Beraz, bakarrikan ezingo da aparkatu. Ekainan 15-etik aurrea jarriko da indarrean sistema hau.